taldea? Neska talde bat. Sei neska talde. Grasi, Ihitz, Arantxa, Maider, Bixi. eta Maika. Euskal hitzaren gozua, Papogorien zerharua, zera dizkide ararua. Sahakua, Euskararen sahakua, ez dikieriz txirinua, udurik kantuz txorinua. Aizer plazer ezinagua. Zergatik euskaraz kantatzen duzu? Ez baitaki frantsesez kantatzen. Goengu jantien kantoiak jadanik denak euskaztutzak. Sibion jantien zuten dukantan, ez dik sekulan frantsesez kantatu. Zentako frantsesez hasi behar genuke. Gero egiagu bat ibidaz ikastolatik igangut. Bena... Bai, ez diagu sekulan padaik frantsesez kantatzeko, ez diagu nahi eukene. Guk euska emaiten abitipidanik. Initzitak buila horak frantsesez kantatzia. Dudalarik aroztu hitza, hurun egia ikastola. Aski balitzan harban eza, euskaldun txahakua.